hizkuntza aholkularitzek bideratzen dugun beste ekarpen bat edo beste bide bat nik uste dut aspalditik izan dana lankidetzarena eta elkarlanarena, bai? Gaur egun euskara planak ulertzen ditugun moduan lehenengoa Elaien izan zen, elkarlanean egindako proiektu bat izan zen, momentu hartan Eusko Jaurlaritza eta Eluiar eta Leiren artean, hor elkarlana eta lankidetza izan ziren ezinbesteko hori aurrera eramateko, gaur egun asko hitz egiten da, lankidetza publiko-pribatu, gizarte izaera dugun enpresotan bebai, orduan, nik uste dut hori dela gurean, eta gurean dinotenean ez dinote, Eluiarren dinot, gurean sektore honetan asko emandan kontu bat. Ez dakit zein urtetik bagabiltza kontseiluaren magalean edo aholkularitza sektorea, eta hemen mailan gauden lau erakundeok elkartzen gara, politikak eta plangintzak alkarrekin egiten ditugu, hau da, lehiatu behar garenean, lehiatzen gara, baina alkarrekin lan egin behar dugunean, alkarrekin lan egiten dugu, bai? Horren erakusle izan zen, 2002an, okerrezpanago, argitaratu, ez iruan ez, amairuan, bai, argitaratu zen lan mundua euskalduntzeko adierazpena, hainbet eragilek bertan parte hartuta, horren erakusgarri izan da, oraintzu bideratu dan, EAen bideratu dan, arlo sozioekonomikoaren plan estrategikoa, aholkularitza sektoreak aho batez eskatzen gendun plangintza bazan eta elkarlanean egindana. Alan dabe, guk alor horretan, elkarlanaren alorrean nik uste dut lanean jarraitu behar dugula ba. Atzo Jon Sarasuak aipatzen zuen, eragileen artikulazioa hitz egiten zuen, aipatzen zituen enpresak, aipatzen zuen administrazioa, aipatzen zituen hainbat alor, bai. Eta oraindik ben nik uste dut hor badaukagula egiteko bidea. Gauza batzuk eta nik uste dut esperientzia batzuk hasi garela garatzen, batez ere administrazioarekin edo hain urrun alkar ikusten dugun enpresa munduarekin momentu batzutan, nahiz eta enpresa batzuk atzo ikusi genituen hainbat gauza egin dituzten, nik uste dut gaur batzutan ikusi dugula, batzutan diskurtso edo enfoke oso ezberdinetan gaudela eta topatu beharko ditugu hoietan alkartzeko eta apur bat batera bideratzeko esparruak eta foroak eta horrek emaitzak ematea. Gehiago.